Mendiolako Errekatxo auzo elkartean gaude. Mendiolako eskolak izan ere 100 urte bete ditu eta urte hurren berezia bospatzeko ekitaldi ezberdinak antolatu dira maiatzaren 25ean. Besteak beste argazki erakusketa, dantza taldeak ere emanaldia emango du, Errekatxo baten onduen Mendiolako eskolaren historia biltzen duen dokumentala ere eskainiko da, Baskari herrikoia eta gero kantuak eta musika egitasmo oso polita antolatu dabe, eta antolatu dauzen gauza guztien nondik norakoak ezagutzeko, egongo gara orain momentutxo baten Loli Agirrekin, bera da Mendiola Errekatxo auzo elkarteko kidea, eta bera kontatuko digu nola izen den egitasmo hau osatzeko prozesu guztia. Betu, ikusi zu, hemen arrapo baituzu erabakitzen nun da zelan eskei argazkizek, ze azkenien ez dakigu denpoa nahi ingo daban, denpoa nahi txema dau kanpora eta alduguz, denpoa txarra txema dau baguen zelan kokatu, apurra nervizuekin. Mendiola zuen gaz, Errekatxo auzo elkartean momentu honetan, baina oin urte asko hemengo eskoli esan, auzo eskolie, baserriko jentie etortzen zana ikesten, auzo txikitxo bat, ez dakit, egun bat baserri dolako bat izango gara, eta, urte hainbat urtetan hemen ume pilo bat, hande ino, maizu, maistra batekin edo biaz asko jota egonda. Eta, oin azkenengo urtietan elkartie danetarako, onerako eta txolerako. Principioz, kurso honetan egiten dira urte, lehenengoko ikasli sartu zenetik, 88an amaitu zen, 87 urtean amaitu zen kursue, eta urte horretan sortu zen elkarte moduen, da gaur arte jarraitzen da elkarte moduen. Aukeratu dugu erakusketarako batez be eskoliaz zer ikusi daukinak, hasi dakuek eskolako umien argazkizek, zaso hartan atatzen simolokuek, 52 bat izango die, guztira 100 piku die, danetik apur bat, egile esan da batzuk oso kuriosu ere, ze ikusten da zulan aldatu da gauzie, batzuk argazki oso zarra dira, inzarrak ez dakik zela nortzu dien be, eta programan ez dugula topau jente bat, igual ezagutu bai, baina seguru ez, eta holan. Eta gero erakusketa izango da punturik kuriosuena, baina punturik politena suposatzen dut dokumentala izango dana, dokumentala eskolari buruzen jana. Egiz esan, naukiztot ikusi, baina ikusi dabe, injabinak eta beste batek edo bik asko gizago ikusi dabe. Historizi, batura jente bat, edade desberdinetako jente bat, hauren artien maizu bi, lehenengoko maizuenetariko ero dakigune bat, bentzet, ezagutzen izen dugune, eta azken nekuio handereinu izen zana, eta gero punto dibe bai, jente desberdinek, edade desberdinekok, hauren abenturak eta hauren zaso hartako historiak kontetan. Zuen, suposatzen dut okingo dauela puntu barrigarriz eta puntu ezain barrigarriz. Azkenengo kursu usteot izen zala, 1987-tik, lau eta sortzi. Hori izin zen azkenengo. Sortzi bat, beratzi bat zien, eta sortzi edo beratzi ikasle dinotenien da, kurso guztizetako, hau da, 5 urtetik, 14 urte da bitarteko. Eta horrek zelaieta da bajatu ziren amaitzen, EGB amaitzen. Hori izin zen azkenengo kursu. Hortik aurri da, Errekatxo auzo elkarte sortu zen, da elkarte modu funtzionatzen dugu. Azkenengo datuen arabera, 110 etorriko die. Ez dakit azkenengo momentuen, baten bat gehiago apuntu dan, ero erakusketa da datorrenien gertuatzen da moruen, edarra dak, eta ni hemen gelitzen hor. Bedet, apuntote 110 gau esan, pasadan aztelenien. Eta bai, aiuiztaldeak ingo du dantzan, hemen ausoko dantzariz ezien, horbe edade desberdineko edaz, neusitxuek eta ezain neusizek, baina bai, egongo dira, hau da, erakusketa eta dokumentalean artin, dantzaldi bat ingo dabe, edo dokumentalea pasoitxiko. Liburutxo bat prestatu da, katetako, oitu da moruen, musiki euskelduneo kantariz epai, baina hemengoen letoak ez jakiten normalien, da liburutxo bat prestatu da, eta animatzen bada jentie dantzan, egongo daukebie, horretarak. Planteuzako noraladi igezko urtien izen zen, udazkenien izen zen planteuzako ideia,
ja berbetan hasi ginen, genek izen kurso hau izango zala betetzen zabana urte, eta, bueno, hasi ginen irail askenetan, urrian lehenengotan, astelenero kontatzen ginen hemen grupo bat, bueno, deialdi bat botazan berrekatxo elkarteko kidien artien eta auzo kidien artien, gure banak etortzeko, holan, ez dakit, 15 bat edo lan apunto ginen, bi taldein joguz, batzuk argazkizekin ibili batez bet, eta beste batzuk dokumentala inguruen ibili die, eta gu adibidez argazkizekin ibili gaina, urrian hasi ginen, astelenero, zidetatik sortik jerdi de bueltan, argazkize batu, eskaneatu, aberrau nor da, WhatsAppez bidali honi, WhatsAppez bestiei, bitu hemen hau agertzen da, haren etxera joen, ari galdetu, gau gaztu jata, bizar telefonoz ditzen dutzen esan, jo, hau da, bueno, bale, hori da, eta hola nibili da, untxak dino, ze pasan astelenien ingen duen azkenengo zailue. Seguramente askok eta askok urte pilo baden ez da bizan ikusi personak, lehenengo eta behin. Hauzokuek edo eskolako lagunek. Ze, hemen jente bat ja kanpora gontzan bizitzen, da kanpo bizitzen. Eta argazkizek baten batek iguela ukingo itu, gehiago dauzela seguru, bakotxak bere txien, seguru, baina beste batzuk ez da bez ukingo, ez da bez ikusi, eta batien ikusiko diemen, 5, 6, 7, 10 urteaz, 12an, zedolan. Eta batzuk kriston sorpresie, zeiguel ez dakizi existitzen da nipe hori argazkize. Zeke, barre batzuk egiteko aukerie, espero dote gotie, bentzet. Eta historizia pilo bat enteratzie, bai.